Txalo bera bat emango daiegu. Euskararen alde egiten duten ahalegin hori saritu eta omendu eta aitortu egin nahi izan dugu aurten azkenengo zatisa hortza. Eta hemen dago, iritsi da Gantzilla Untzagara. Eskerrik asko Eibar, aurten belortu dugu. Hemen dakagu gure euskara ikasliak. Garritxoa dakagu eurontzako, Xabek eta Inarak emango dizuena. Hortxe Gantzilla txikia. Eta hori bai, omendu mailara, aberlekua dago, jende asko dago, tan nahi da. Oso ondo besua gora, oso ondo.